Gaurkoan txalakari. Opa, kaixo, Mikel Losada naz, aktorea, Ermukua. Ba, ni hasi nintzen Ermuan 16-17 urtekin hasi nintzen. Ondinokan ez neba... Enekixen aktoria izango nintzen ni, baina bitxu, azkenien aktoria bai. Jolas bat emoduan hasi nintzen eta gaur arte. Ez dakit atzerrian aukera gehiagorik dagoen. Hemen badaude eta gainera euskalduna bazara azkenean lana badaukazu. Generalmente logikoena izaten da antzerkian hasi eta hortik gero ba, telebista egin eta zinea egin. Nik gehien bat lan hemen Euskal Herrian egin dute, eh? Espainia baina. Ez dakit, antza, danok egiko dute antza purru bat, azken finean ni naizelako, taulara igoten naizena. Baina holan gustukoena edo... Ba, igual Juan Martín kutsia zubidekoa niri horrekin oso ondo pasatu nuen eta bai, antza purru bat badaukagu, bai. Juan Martín. Esan zertan ari zareten? Ikasten, edo lanean, edo alferkeri goxio-goxion, eh? Eta zergaitik etorri zareten udako eskola honetara? Zure txanda. Ni Juan Martín naiz, donostiarra, ekonomia ikasten ari naiz, eta euskaltegian ikasi dudana benetakoarekin konparatzera etorri naiz. Euskara jatorra, baserritarrena ikasi nahi duzu. Bai, Andereño. Maestra, irakasle Andrea. Koro? Koro. Ba, oine Fausto hiritar edugarria asko kostau jata egitea, emozionalki kriston bideia duka pertsonaje honek eta oso fisikoa da eta hau asko kostatu izan zai, baina oso gustura egin dut. Dorain zer! Jaguar bat edukin ezake, mozkorturik idatzeko? Bai! Arraintxos beteriko lorategi botaniko bat edukin ezake? Bai! Pepinilloak ospinetan pototaran itzake? Bai! Jakin arrasten dizuet, une bat behar dudala neure buruarekin egoteko. Izan beharrekoa izango da! Bai, gustatzea eta ez horregatik, baina bai, asko gustatzea eta nik txikitatik egiten dut, sukaldatu nik egiten nuen etxean ere, ama lanean zegoen eta niri tokatzen zitzaidan, eta gustatzea eta. Eta hor, sukalde kontuan, ezagutu ginen Lander, Galdar eta Hiruroak. Gaur egingo dugu Fausto hiritar edugarria, sukalde kontuan, Hiruroak elkar ezagutu ginelako. Eskolara joan nintzen, sentimorik gabe. Handik etorri nintzen maitia, altxor baten jabe. Txin, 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 diruaren notza. Are txeke maten din maitia, bihotzian poza. Ez dut euskeraz asko irakurtzen, gehien bat berria egunero zeo zer, baina libururik euskeraz gitxi, joe. Azkena irakurri nebana, igual ogoba. Ogobakoak. Osa, bitxu, aspaldi ikasto lan, eta un metro, eta... Baina aspaldi ez dutela, joe, akatu egingo nauzu, baina, bueno. Baina, bai, antzerkia gehien bat irakurtzen dut euskeraz, bai. Proiektu holan zehaztua ja, daukagu... Arriagako produzio berria, La Gaviota, Txekhoven La Gaviota, eta gero badaude airean, filmaren bat, oso zer, baina dan airean dago, eta ezin da esan. Baina baietz espero dut. Nola definituko zenuke euskal identitatea? Hizkuntzaren arabera, historien arabera, lurraldien arabera, borondatearen arabera,
Alegia, euskalduntasuna, euskaldun izatea, Euskal Herria definitzeko orduan zein faktore, zein elementu erabiliko zenukezuk? Bueno, ba, euskera, benik eta bain euskera da, euskaldun egiten gaituera, beraz, euskeraz aritzea eta egunero euskera erabiltzea, hori izango litzake bat. Bueno, ba, gente normala garela eta gente sanoa eta betiko laguna daukazula esaten da, ez? Euskalduna betiko laguna izaten dela. Igual printzipio baten itxia garela, baina gero betiko laguna daukazula. Bueno, ba, zelan ikusten duzu euskal sinemaren futuroa? Hori galdera bat, eta gero, erreala urten zelan geratuko da.